Kaixo, errefrakzioarekin jarraitzeko pausu bat aurrera emango dugu eta errefrakzio indizea eta Snellen legea azalduko ditugu. Hau oso erabilgarria izango zaigu uhin elektromagnetikoekin lan egiterakoan argiarekin adibidez. Argia ariketa askotan agertuko zaigu eta Snellen legea eta errefrakzio indizeak erabili beharko ditugu ariketa horiek ebazteko. Orduan, buruan eukita errefrakzioa zer dan, izpi bat badata aurkigula ingurune batetik eta beste ingurune batera pasa egiten dela, ingurune horretara pasatzerakoan abiadura aldaketa bat dauka, zergatik gertatzen da hori. Ingurune bakoitzak eukiko du errefrakzio indize bat. Zer da errefrakzio indizea? Ikusi dugu errefrakzioa ematen danean, ingurune batean abiadura bat daukala eta beste ingurunean beste bat eukiko duela. Hondartzara egiten garenean, are guztian abiadura badaukagu eta zikuan beste bat. Orduan, argiak hutsean duen abiaduraren eta beste ingurune batean duen abiaduraren arteko erlazioa errefrakzio indizea da. Errefrakzio indizea izango da, hutsean daukan abiadura, zati ingurune batean eukiko duen abiadura. Errefrakzio indizea ateratzen dugu konstantea dan zerbaitekin konparatuta ingurune bakoitzean daukan abiadura. Ezaztu, argiaren abiadura hutsean 3,10 metro segundu dela. Hau jakin behar dozue, asko galdetu didazue klasean, eta hori jakin behar dugu? Bai. Argiaren abiadura hutsean jakin behar dugu. 3,10 metro segundu. Orduan, ingurune batetik bestera pasatzerakoan abiadura aldaketa baldin badau, eta baldin badakigu errefrakzio indizea, kalkulatu dezakegu zer gertatu da. Zein izango da, abiadura berria edo ingurune horretan daukan abiadura edo angelua jakinda zein angelurekin edo zein abiadurarekin etortzen zen, halako ariketak egin ditzakegu. Errefrakzio indizea. Argia hutsean daukan abiaduraren eta ingurune berrian daukan abiaduraren arteko erlazioa. Hori da. Eta ez ahaztu, eta oso erabilgarria izango zaigu, edapen abiadura lambda zati t izango dela, edo lambda bider f. Eta f konstantea izango dela. Frekuentzia ez da aldatzen dena da uhin luzera, hortaz abiadura ere aldatu egiten da. Edo, hobeto esan da, abiadura aldaketa dagoenez ingurune berrian uhin luzera aldatu beharko du bere frekuentzia konstantea dalako. Zertarako erabiliko dugu hau? Adibidez, errefrakzioaren lege horietatik Snellen legera heltzeko. Baldin badakigu, errefrakzio indizea badela, hutsean dagoen abiaduraren eta ingurune berriaren abiaduraren arteko erlazioa, eraso ingurunean C zati eraso abiadura eukiko dugu, eta errefraktatzen den ingurunean eukiko dugun errefrakzio koefiziente izango da C zati hor dagoen abiadura. Ona baldin bagatoz, eta matematika pizka bat egiten badago, bai, matematika, lo siento, zati C egiten badago guzti hau zer aterako dugu? Aterako dugu hau badela seno I zati bat zati NI berdin seno S zati bat zati NS. Bai? Justo aldenantzizkoa jarri dugu. V zati C eta ez C zati V. Hortaz, hemendik aterako duguna izango da NI seno I berdin NS seno S. Eta hau da Snellen legea. Eraso ingurunean daukan errefrakzio indizea bider eraso angeluaren senua berdin errefraktatu egingo den ingurunean daukan errefrakzio indizea bider seno errefraktaturiko angelua. Bai? Snellen legea. Errefrakzioaren legetik, behin jakin errefrakzio indizea zein den, Snellen legea ateratzen dugu. Orduan, errefrakzioari buruz hitz egiterakoan, azaldu behar dugu zer den errefrakzioa, errefrakzioaren legeak jarri behar ditugu eta errefrakzioaren legea jartzerakoan, Snellen legea azaldu behar dugu. Hori da errefrakzio indizea eta Snellen legea. Ondo ikusi, ondo ulertu eta ariketak egiten ditugunean, dudarik baldin badozue klasean galdetu. Aurretik!